pandemia hasi zenean, udalak neurri bereziak hartu zituen galdak ostar eta usansolotar guztion elkartasunarekin batera gaitzari aurre egiteko. Orain, kaleak biziz betetzeko ordua da. Ez duguna inoratzean gera dadin, horregatik hainbat diru laguntza aktibatu dugu. Dendari, enpresa txiki, autonomo eta ostalarientzat. Egoera zailan gelditu diren familientzat eta udan semealaben zaintza behar dutenentzat. Eta beste egoera zail batzuetan daudenentzat. Bestalde, denda bonuen laguntza bikoiztu egin dugu. Tasa batzuk jaitsi egin ditugu. Igo egin ditugu larrialdi sozialetarako eta norbanakoen larrialdietarako laguntzak. Eta kultur munduari eta artistei laguntzeko hainbat neurri hartu. Bigarren ekitaldi batean enplegua sortzeko laguntzak jarriko ditugu abian. Laguntza hauei eta beste batzuei buruz gehiago jakin nahi baduzu, udalaren webgunera jo dezakezu. Bideo hau zabaltzen laguntzen badiguzu, herritar gehiagorengana iritsiko da. Elkarrekin aurrera. Gero bat denontzat.